Kaixo lagunak, zer moduz, ondo espero. Ongi etorriak izan zaitezte Kazetaguneak zuzenean, Kazetaguneatik YouTubeko kanalean eskaintzen dituen zuzeneko hitzaldietara. Gogoratu, astero zeuen pantailetara heltzen garela. Beti ere, teknologia berrikoekin zerikusia duten gai desberdinei buruz hizketan. Beraz, eskerrik asko bertan egoteagatik, Kazetagunea osotzen dugun lantalde guztiaren partetik. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Hala ere, gogoratu, bai gaurko hitzaldia zein orain arte emandako hitzaldi guztiak, Kazetaguneak YouTubeko kanalean duen Kazetaguneatik barruan dauzkazuela. Beraz, baten bat galdu baduzue, bertan danak ikusgai dauzkazue. Hala ere, gogoratu bai, Kazetaguneak badaukala bai bere web ataria, www.bikoitz.kazetagunea.eus, pantailan ikusten duzuen moduan bloga ere badaukala, eta sare sozialetan murgilduta bazaudete, YouTubeen zuzenean gaude, baita ere Facebook, Xen, eta baita ere Instagramen. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera asko dauzkazue. Ta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Gaur mugikor eta tableten inguruan egongo gara berbetan. Izan ere, gogoratu edo kontuan euki, mugikor berri bat erosterakoan zeri erreparatu behar diozuen. Hau da, oinarrizko kontzeptu batzuen inguruan egongo gara hizketan. Izan ere, askotan bai zeuentzat edo zeuen senitartekoentzat mobil edo mugikor berria erosi behar duzuenean, gai asko daude horien atzean edo kontzeptu edo behintzat jakin beharreko gauza asko. Beraz, gaur hurrengo 20 minutuetan mugikor berri bat erosterakoan zeri erreparatu. Hala ere, gaiarekin hasi baino lehen, kontutan izan mugikorren bilakaera oso azkarra izan dela. Eta hurrengo argazkietan adibide batzuk jarriko dizkizuet. Hau da, egingo duguna zera izango da, holako atzera bidai bat egingo dugu. Mugikorren bilakaera pizkanaka ikusteko. Hor adibidez, pantailako argazkiak, ez dakit ezagunak izango zaizkizuen horko telefonoiek, baina telefonoak horrela hasi ziren. Hala ere, hurrengo adibideetan, holako Nokia, holako modeloak eta igual batzuei ezagunak egingo zaizkizue, baina adibide gehiago dauzkatz. Hor gehiago BlackBerry, Motorola, azkenean hor pizkanaka bilakaera txiki bat ikusiko duzue. Hor Walkman moduko mobilak, tapadun mobilak, Sony Ericsson mobilak. Beraz, gogoratu bilakaera azkarra izan dela. Hor adibidez, askori ezaguna izango zaizuen bai Alcatel eta bai Nokia, holako telefono mugikorrak. Eta gauza zera izan zen, mugikor horiek izan eta gero, mugikorrak atzean utzi eta smartphone dalakoak erabiltzeariekin genion. Hau da, telefonos inteligentes edo smartphone dalako mugikorrak. Eta hain zuzen ere, gaur egun, smartphone bat erosi behar duzuenean, zein kontzepturi erreparatu behar diozuen horri buruz hitz egingo dugu. Beraz, pizkanaka gogoratu. Mugikor motak. Normalean, mugikorra erosten duzuenean, 3 mugikor mota topatuko dituzue. B mailako mugikorrak, erdi maila eta goi maila. Azken finean, B maila edo low cost dalako mugikorrak, erdi maila edo gama media eta goi maila edo gama alta. Normalea gamak eta
prezioetan ikusiko dituzue. Baina gogoratu, 3 maila, B, erdi eta goi maila, hori hasteko. Eta gero, sailkapen edo irizpide gehiago mobil bat erostekotan, gogoratu, marka, diseinu eta tamaina, funtzionalitatea, hardwarea, sistema eragilea, pantalla, bateria eta soinua, argazki kamera, konektibitatea, ura eta hautsarekiko erresistentzia, memoria, hau da, barne memoria eta RAM memoria, eta adibidez, NFC dalako irizpide moduko bat. Baina gauza guzti hauek, ointxe bertan, pizkanaka, aztertuko ditugu. Beraz, eta gogoratu, mobil bat erosten dugunean, irizpide asko dauzela eta horiek kontutan izan behar ditugula. Beraz, galdera hauek geure buruari egin eta gero, pizkanaka aztertuko ditugu. Hasteko, sistema eragilea, sistema operatibo talakoa, operating system. Normalean gaur egun, mobila erosten duzunean, 2 sistemagaz topatuko zarie. Alde batetik Android sistema eragilea eta bestetik iOS sistema eragilea. iOS sistema eragilea, bai, iPhonea erosten baduzue, hau da, iPhone bat erosi nahi badut, edo iPad, tableta bada, gogoratu, iOS sistema eragilea duzuela. Baina bestalde batetik, Android ere baduzuela, eta honek ere, abantail gehiago dauzkala. Hala ere, gogoratu, 2 aukera hauen artean. Android. Gogoratu, Android sistema eragileen atzean Google dagoela. Konfigurazio aukera asko, aplikazio ugari, eta normalean eta askotan doainik, musutuk edo doako prozesuak direla. iOSen atzean gogoratu Apple dagoela, sagarra, bai iPad edo iPhone bat erosi nahi baduzue. Konfigurazioa ez da zaila, ohitu egingo zarie. Gauza da, zerbitzu asko ordainpekoak direla, eta askotan, iPhone bat erosten badut, normalean imaginatu, olako kasko batzuk erosi nahi ditu dela musika erosteko, normalean iPhone markakoak edo Appleen kaskoak erosi behar ditu dela. Androiden abantailazea da, Androiden atzean marka asko dauzkazuela, prezio ugari, hau da, ez dakit baina, varietate edo modelo gehiago dauzkazuela. Beraz, sistema eragileenen barruan 2 aukera, Android edo iOS. Bat edo bestea, zeuen esku. Pantalla. Nik adibidez, igual, mobila erosten duenean, pantallari ez diote erreparatzen, baina pantalla modelo desberdinak daude. LCD, HD, AMOLED, hau da. Hori azken finean, tramankuluaren, gailuaren edo mobilaren ezaugarrien barruan topatuko duzue ondo. Azken finean, zeintzuk dira aukera desberdinak? Imaginatu, LCD pantalla, eguzkitan ikusteko hobea. Gauza da, fabrikatzeko garestiagoak direla. Beltzak okerragoak ikusten dira. Eta zein da honek daukan abantaila? Bizitza erabilgarriagoa, luzeagoa dela. Beraz, LCD pantallak bizitza erabilgarria luzeagoa izango dau. Baina gogoratu ere OLED pantallak ere dauzkazuela. Honen abantaila zein da? Energia kontsumo txikiagoa. Beraz, bateriarekin bateria gero ikusiko dugu. Baina gogoratu, energia gutxiago kontsumitu dau eta desabantaila bizitza erabilgarri basuagoa. Hau da, azken finean, begiratu behar duzue, noizbehin aldatzen duzue telefonoa edo telefonoa bizitza guztierako ez nahi duzue. Azken finean,
abantailak eta desabantailak bakoitzaren gustutan doa. Beraz, LCD eta OLED pantailak. Baina, AMOLED pantailak ere topatu ditzakezuez. Errendimenduan eraginkarragoak dira eta honen abantail nagusia energia asko aurrezten duela. Dena den, modelo bat buruan badekozue, sar zaitezte ezaugarrietan, bertan pantaila bilatu eta bertan, pausuz pausu, pantailaren ezaugarriak topatuko dituzue. Izan ere askotan, zeuek igual modelo, hau da, mobil modelo ere argi daukazu. Beraz, honena, interneten modeloa topatu, begiratu, ezaugarrietan eta bertan, zeuek aukeratu duzuen modeloren pantaila ikusiko duzue. Azken finean gauza asko dira. Prozesadorea. Eta zer da prozesadorea? Mugikorraren, hau da, mugikorraren osagai garrantzitsuena da prozesadorea da. Hau da, burmuina, garuna, hau da, sistemaren funtzionamendu osoaren burmuina. Hau da, guk burmuina daukagu moduan, telefonoak honen burmuina izango da. Hau da, programa guztiak exekutatuko ditu prozesadoreak. Hau da, zeuen mugikorren zerebroa. Kamera, segurtasuna, wifi-a, bluetooth, hau da, prozesadoreak gauza guzti hauek kudeatuko ditu. Hau da, mobilaren funtzionamendu orokorra. Beraz, mobila erosten duzunean, sartu zaitezte ezaugarrietan eta prozesadore mota ikuskatu badaezpada. Prozesadore mota desberdinak daude. Hor adibide batzuk jarri dizkizuet, hau da, nabarmenenak edo gaur egun pil-pilean daudenak. Adibidez, Applek, iOS, Applek badeko Apple A16 Bionic, Qualcomm Snapdragon, Samsung Exynos 2200, Googleek badeko ere Google Tensor G2, High Silicon Kirin B9000, Mediatek Dimensity B9000 Plus, hau da, honena, sartu zaitezte zuek buruan duzuen mobilaren ezaugarrietan, fitxa teknika esaten dana, eta bertan ere ikuskatu zein prozesadore mota daukan telefonoak. Izan ere, aukera asko dauzkazue honen barruan ere. Dena den, lehen esan dizudan moduan, prozesadorea ere telefonoaren gamaren arabera doa. Hau da, gama baja, gama media edo gama alta. Beraz, prozesadorea ere adibilionegaz. Memoria motak. Hau da, gogoratu, telefonoa erosten duzunean memoria desberdinak dauzkala. Alde batetik barruko memoria, hau da, memoria interna dalakoa, RAM memoria eta bai kanpo memoria. Normalean, gogoratu, kontutan izan beharrekoa, barruko memoria, memoria interna eta RAM memoria. Hau da, aldi baterako memoria. RAM memoria prozesadorea garuna bada, hau da, lehen aipatu dizuedan prozesadorea garmuina edo zerebroa bada, RAM memoria da muskuloa. Hau da, imaginatu mobila hartzen duzuela eta mobilean WhatsAppa, Google Maps, Google Traductor eta 1000 aplikazio batera zabaltzen dituzuela. RAM memoria horri esker, naiz eta 10, 12 edo 24 aplikazio batera zabaldu, telefonoa ongi jango da, ez da motel jango. Beraz, RAM memoria ere kontutan izan behar duzu, hau da, telefonen muskuloa izango litzateke RAM memoria. Hori guztien zuen, RAM memoria, Random Access Memory. Telefonoa erosten baduzue, minimoa gaur egun, 4 giga memoria RAM, baina hortik gora badeko hobeto. 6 giga RAM, 8 giga RAM, 10, 12.
Gogoratu, gero eta memoria RAM gehiago, telefonoa garestiagoa izango da, baina azkarrago joango da. Imaginatu, zeuen mugikorretan aplikazio asko zabaltzen dituzuela batera. Telefonoa motel badoa, astiro badoa, horrek zer esan ditu, RAM memoria gutxi daukala eskugai. Beraz gogoratu, telefono erosten duzunean, RAM memoria kontuan izan. Eta bestalde batetik, barne memoria interna talakoa. Normalean, memoria motoretan argazkiak sartuko dituzue, ateatako bideoak, hau da, artxibo guztiak. Eta normalean gaur egun barruko memoria 64, baina normalean eta hobe da 128 edo 256 giga RAM. Gero eta gehiago hobeto. Eta lehen aipatu dizuedan moduan, RAM memoria 4 minimoa, baina hortik gora hobe, 6 edo 8. Beraz, hortze dauzkazue gomendioak. Telefonoa eskuratu baino lehen. Eta gogoratu, hortik aparte, Android telefonoa erosten baduzue, beti ere memoria txartel bat erosi eta sartu dezakezue. Baina adibili izan ere, iOS-en iPhonea erosten baduzue, iPhoneari ezin zaio memoria txartelik sartu. Hau ere kontutan izan behar duzue. Android gailuak bai, badira memoria txartelarekin kompatible, baina iPhoneekin ez. Beraz, gogoratu, memoria mota. RAM memoria, barne memoria eta Android gailua erosten baduzue, memoria txartela sartu diezaiokezue. Memoria gehiago izateko inzuzen ere. Argazki kamera. Jende askok eta askok, telefono mugikor garaztiak izaten ditu, izan ere normalean telefonoa goi mailakoa bada, hau da, gama alta bada, argazki kamera ere hobeagoa izango da. Gauza da, argazki kamera asko dauzela, gero lente motak, ebazpenak, sensoreak, megapixelak, azkenean aukera asko dauzkazue. Hala ere gogoratu, zeuen mugikorrak bi kamera nagusi izango ditu. Alde batetik, aurrekaldeko edo selfie kamera, hau da, nik neure buruari argazkiak aterateko, eta beste aldetik badekozue atzeko kamera edo kamera nagusia. Bi kamera nagusi mota. Kamera orokorra edo zeuek argazkiak aterateko kamera, gogoratu, teleobjektibo kamerak dauzkazuela. Teleobjektiboa zertarako zuna erabilteko, hau da, zoom potente bat izateko, eta hori atzera eta aurrera joateko, eta zuna erabili ahal izateko. Baita ere, angelu zabala edo gran angular. Hau da, estenatoki zabalak aterateko aukera izateko. Eta baita ere makrokamera edo makrokamera zertarako objektu txikiak distantzia laburrean. Imaginatu basoetan zaudela eta lurrean lore bat ikusi eta lore horri, hau da, distantzia laburretik argazki bat atera ahal izateko. Beraz gogoratu, kamera motak, kamera nagusiaren barruan aukera desberdinak dauzkazuela. Eta horrez gain, zeri erreparatu behar diozue, megapixel kopuruari, hau da, gero eta megapixel gehiago, hobeto, sentsorearen tamaina, hau da, fotograma, lau hiru sensorea, ikuspegi aniztasuna, hau da, variedad de enfoques dalakoa, lente nagusia, angelu zabala, gran angular, eta zoom optikoa dalakoa. Azken finean normala, kamerak aukera asko badauzka, baina mobilaren ezaugarrien barrean badaezpada sartu,
eta ikuskatu ezagarriak banan bada espada. IP sailkapena, baina zer da IP sailkapena? Hurrengo argazkian argiagoa ikusiko duzue. Hala ere, zer da IP dalako hau? Mobilaren babes maila. Hau da, imaginatu bihar hondartzara edo igeritokira noala eta hondartzara edo uretara mobilarekin sartu bai ala ez. Horrentxe bertan argi ikusiko duzue. Hau da, IP, Ingress Protection, sailkapen estandar. Hau da, gailu elektronikoen itxiturak eskaintzen duen babes maila edo sailkapena. Gogoratu, gaur egun telefonoa erazten baduzue, sartu zaitezte ezaugarrietan eta olakoa bilatu edo topatu. Hau da, IP6 Hau da, gailuak ur gezatan murgildu daitezke 0,5 metroko sakoneran 30 minutuz. Adibidez, nirea hondartzako uretan sartu daiteke 0,5 metroko sakoneran eta 30 minutuz gehienez. Nik behintzat ez dut inoiz sartu, baina aukera badago. Eta imaginatu zeuen telefonoa IP6 gailua ordu betez 1,5 metroko sakonera. Beraz, gogoratu, IP sailkapena. Hau garrantzitsua da, izan ere imaginatu mobila busti egiten dela edo hautsa. Gogoratu, mobila gaur egun erostean, begiratu badaezpada IP sailkapena. Izan ere askotan, mobila uretara eror daitekelako. Bateria. Gutxieneko onargarria gaur egun mobila erosten duzunean, sartu ezaugarrietan eta bateria ikuskatu. Miliamperioak dalakoa. Gaur egun normalean 4.500 miliamperio eta hortik gora. Beraz, begiratu. Hortik bera arraro izaten da. Normalean 4.500 eta hortik gora beti ere. Azken finean, miliamperioak bateria horren kapazitatea dira. Beraz, gogoratu. 4.500 eta hortik gora. Eta badaezpada gogoratu gaur egun ere mobil berriek karga rapida edo karga azkarra daukatela. Karga azkarra, zeri deitzen dioten karga azkarra? Mobilaren bateria, imaginatu, 20 minututan kargatu egiten dela, hau da. 80% 20 minututan eginda. Eta hortik gora pizkanaka. Eta bebai, nik ere hemen badekot, adibide moduan, hor ikusten duzue, karga inalambrikoa. Hau da, mobila erosi, eta hor gainean ipini, eta kablerik gabe karga inalambrika dalakoa. Horri ere erreparatu. Beraz, miliamperioak, karga rapida eta karga inalambrika. 3 aukera horiek. Konexioak. Normalean konexioak guztiek dauzkate. Baina konexioi dagokionez, sareak. Erreparatu, gaur egun, 4G bai, 4G, 3G, 5G, danok izango duzue. Baina gaur egun pilpilean dagoena gogoratu. 5G, Wi-Fi-a danok daukate, Bluetooth, NFC, hau da, zeuen mugikorrekin ordaindu nahi baduzue, hau da, dendetan erosketak egiten dituzunean ordaindu nahi baduzue, gogoratu. NFC izan behar dau nahi eta nahi ez. Eta baita ere gogoratu, irratiaka entzute baduzue, gaur egun telefono askok eta askok ez daukate 5G aurikular konexioa. Horri ere erreparatu. GPS-a bai, danek daukate GPS-a, baina kontutan izan behar duzuena, sareak 5G eta baita ere NFC. Segurtasuna, hau da,
askok telefonoa desblokeatzeko patroia erabiliko duzue. Hau da, desblokeo eredua dalakoa. Beste batzuek PIN kodea, baina askok eta askok bebai erabiltzen duzuena da atxmarka. Hau da, atxamarra hartu eta atxamarra jarri. Batzuek badaukate, beste batzuek ere. Eta bebai, batzuek izango duzu eta beste askok ere, telefonoa desblokeatuko duzue, zeuen arpegia dela medio. Hau da, telefonoa begiratu eta telefonoa desblokeatu egingo da. Ni ere erreparatu. Izan ere, aukera asko daude, 4 aukera, eta telefono guztiak ez daukate. Adibidez, nire mugikorrak, adibide bat ipintearen ez dauka patroia dalakoa. Nik edo PIN edo aurpegiaren bidez desblokeatu behar du. Beraz, segurtasuna zeuen mugikorrean. Orain arte ikusitakoak gauza asko izan dira. Hala ere normalean zeuek, normalean modelo bat ja buruan izango duzue. Hau erosin dut edo beste hori, honena, modelo hori bilatu interneten adibidez, ezaugarriak topatu, karakteristikaz, eta bertan dana topatuko duzue. Prozesatorea, konexioak, pantalla, bateria, kamera, hor banan, hoiei erreparatu eta hoiei erreparatuta gero erosi ala beste bat topatu. Izan ere azken finean ere prezioaren arabera ja hor ideia bat topatuko duzue. Hala ere, mugikor bat buruan argi baduzue eta kafetaguneara etorri nahi baduzue, bilatu ezazue, zeuen herrietatik hurbilenen dekozun kafetagunea eta etorri eta lagundu egingo zaituztegu gustora. Beraz, gaurkoz hauze izan da guztia. Gogoratu aste honetan ere, hitzaldi hau berbera erderaz emango dugula. Eskerrik asko bertan egoteagatik, kafetaguneak zuzenean ematen dituen hitzaldietan, bizitatu gure kanale eta egun ona izan dezazuela. Laster arte!